Kaixo Alimendia naiz, proiektu honen izena da Ospaldizan gaixotasun mentalaren estigmari aurre egiteko eta konbibentzia bat egon da baserri batean, 9 ikasle, batxilergo lehenengo mailakoak, momentu horretan bigarren mailakoak, 15 gaixo mentalak. Eta baita zaintzaile batzuk. 4 egunetan egin dute konbibentzi bat, baserri batean, elkar ezagutzeko bi helburuekin, batez ere epe luzera bat, bildurrak kentzea gaixotasun mentalari eta ezagutzea pertsonak nolakoak dira benetan, eta bigarrena gaixoentzat motivazio bat izatea kanpora irtetzeko. Hemendik erakunde honetan komodo den bizitza horretan, erakundetik irtetzeko motivazioa sortzea konbibentzia horretan. Esperientzia emozional ikuspuntutik oso impactantea da, asko ikasi dute benek, eta benetan oso ikasle ausartak ditugu, bakarrik zorionak beraien. Matizunez, Almeneko bigarreneko batxilergoko ikaslia, eta irailen hartu dut parte esperientzia honetan, eta pentsau jat oso esperientzia aberasgarria guretako, oso berezia eta gainera oso ondo pasatu. Iñaki egiten honaz, egitasmo bintzat esperientzia honetan parte hartu dauen baten haitxe, eta hasieratik berak proposatu duzkunetik, nire eta gure Gizona, Andri eta Gizon erantzuna, baiezko izan zen, ezta? Nik egizateko bilurrik ez nagoen sentidu. Batetik eta hemen gainera, zaitxatu da hori, Emiliok berak eta ospitalak izitxula, gure ikasliek, gure seme alaba kasu honetan, egoera oso larri zen jarri. Eta hortan alde hori, alde batea, ikuspegi hori alde batea ditxita, zentrau nintzen gehiago, beretako ze onurak ekarriko atzitxun, ezta? Eta pentsara hori, oso esperientzia politxe, eta aberazgarri zeizen bezala beretako. Eta, nik hori buruan eukala, eta lurdez egin bai hori komentuta, hasiera-hasieratik, ate zabadik ikusitxun eta gure gaimenak alde hortatik, ezta? Eta nik uste dut gaina, azmogu egin dugula, zebera etorri zan oso beketa, esperientzia beretako izan da, oso aberazgarri ze, eta gauza asko kontetako zitxulako. Eta nik uste dut, 16 urte, berak ditxun, 17 urte, ditxun neska baten dako, badako egoera 4 egunetan konpartitzea, eta bizimodu hori horan ikarrekin egurrie teorian, gizartanek izendatu egin ditxun zoro horiekin egotie bada super, eta guztu, izan dara, alde hortatik guztu da eta posi.